Y miran hacia aquí. Gernikako arbolaren kimu honek publiko egiten du askatasunarekin eta euskaldun ondarearekin dugun konpromisoa, gure lanarekin euskal ondarea babestu eta gure ondorengoen onurarako utzi nahi dugu. Eskerrik asko. Mirano Serafina, musikarra zanbera, eta Gernikeko arbola gazpi jasinoa eukan euskaldun gehienok edo guztitxeak bintzet daukagune moduen, ezta? Eta arek beti esateban, ondo zendu bideala enborrak, gero adar ederrak eukiteko bebai. Zeuser geratu jaten pilotzien, gaur egunien hemen eskintzen dugu zen menuepe, erroak, edo enborretatik datozen sustraietan ardatza dauko, eta bestiek adar duen arbolau, guretzako euskaldunontzat gure simbolo handi bada, baina espero gaurtik aurrera, zeok beholan sentidutie. Ez gara inor baino hobeagoak euskaldunok, baina bai gara desberdinak. Eta zuhaitz honek desberdintasun horren aberasgarri ere zuegan engure dago. Eta ikusi dut zuen leloak argi eta garbi azpimarratzen dauela hurrengoa. Ez dugu jaso gure arbasoengatik doaintzan, gure seme-alabengatik maileguan baino. Esaldi eta filosofia borobila benetan.